Welcome to Tijuana. Egunon ikusentzuleok eta ongi etorri Goierri Laba izetara gure saiora. Gaurkoan, Zaldibiako eskolaren historia ezagutu behar dugunez, Zaldibiako herrixkaran zurbilduko gara. Horretarako, taxi bat alokatu dugu eta ea noiz datorren. Ara, kamara, badator taxia! Kaixo, egunon, zer moduz? Arki. Zaldibiara eramango dituzu ez da, Patxi? Bai, noski. Hau gure taxista da, Patxi, eta gaur ez dakit zergatik, baina bere Andre Margari ekarri digu. Bai, Beno, joango gara Zaldibiara? Vale. Guazen ba? Bueno, guazen ba. Bueno, iritsi gara Zaldibiara. Beno, eskerrik asko gure taxistei eta biharko saioan ikusiko gara. Vale. Bihar arte. Aio. Beno, Zaldibiako eskolaren historia ezagutzeko, bertako irakasle izan den Nekanerekin elkartuko gara orain. 30 urtez izan da bertako irakasle eta jada erretiratuta dago. Elkarrizketa hau egiteko herriko tabernan geratu gara, beraz, goazen barrura.